Kaixo, ongi etorria, faktorizatutako ekuazioen soluzioak nola aurkitzen diren ikusiko dugu. Zer behar dugu faktorizatuta baldin badago? Horietako parentesi bat zero izatea. Nahikoa da bat dena zero izateko. Orduan honek zenbat soluzio izango dituzke 3, izan daiteke hau 0, izan daiteke hau 0, edo hau ere 0. Orduan, segun zenbat parentesi ditugu, hainbeste soluzio izango ditugu. Adibidez hemen, zenbat parentesi ditugu? 2. Zenbat soluzio izango ditugu? 2. Izan daiteke, hau izan daiteke 0, edo hau izan daiteke 0. Zenbat hau? Isa, 5 bestaldera, bada, isake 5. Soluzio bat. Isak -5 balio badu, ja soluzioa da. Eta bestea, izango zateke, isa berdin 2. 2 soluzio ditu. Horran, guk topatzen dugunean horrelako ekuazio bat, eta zen, egiten badugu bide hau, faktorizatzen baditugu, horra aurkituko ditugu bere soluzio guztiak. Adibide bat egingo dugu nahi. Ekuazioak faktorizatzeko bide desberdinak ikusi genituen, ezta? Lehenengoa zen izaten da faktore komuna ateratzea. Badago hemen baten bat? Bai, isa, ateratzekegu isa. Orduan, gehituko itzaguke horrela. Isa berdiru, gehi, 2 isa berdi, denek etzen neurako isa bat, ezta? Urrengo izango da, ken isa, ken 2, berdin 0. Hori egin ondoren, bigarren pausa da rufinikin hastea. Orduan, jarriko dut hau dena, 1, 2, -1, -2. Eta joango ya, poliki denak egiten. Zein da -2-ren zatitzailea? Bat baino gehiago ez da? Ditugu. +-1, +-2. Lau ditugu. Horan, probatu bat dugu batekin. Adibidez, zer duzez ez du, batekin probatzen bat dugu. Batekin. Gesten dugu bat bat, hau da, batuketa 3, biderketa 3, hemen 2 genitzaigu, bat 2, bueno, lehenengoa lortu dugu. Horran, hau izango izateke, soluzio bat, ezta? Erro bat. Jarraitu ezagun, baina rufini berdinak egiten. Oan, 3 ditugu. Jarri bat dugu minusen bat, zen denak plus dira, adibidez, jarri ezakegu, -1. Bat gesten dugu, -1, bider bat, -1, 3, ken bat, 2, -1, bider 2, -2, baita ere, 0 lortu dugu. Jarraitu ezakegu, ezta? 2 aukera daude, edo jarri ezakegu ja faktore moduan dena, edo jarraitu ere bai. Nola egingo genuke, biratara erakutsiko ditut, zuk ikusi, zen den zuretzako errexena. Izango ditzake, isa, eta 3 parentesi, 1, 2 eta 3. Parentesi 1, 2 parentesi, 3 parentesi, berdin 0. Lehenengo parentesia, horren aurkakoa, guartu, betiko, aurkakoa. Zau, erroa da. Horren aurkakoa. Eta gero hau, horren izan gaudatu da. Isa, gehi. Beste aukera bat da, profil egiten jarraitzea. Zer egin probatu beharko genuke -2kin? Zut probatzen gozu -2kin, begira zegartatzen den. 1, -2, 0. Orduan, 1, -1, -2, aurkakoak. Aurkakoa. Ezak izan den zuretzako errexena. Soluzioak oso errex aurkituko dituzte, ezta? 0, eta gero besteria, 1, -1 eta -2. Baina beste bide luzeago bat egingo dut zuko beto ulertzeko. Bat da, isa berdin 0. Bestea da, parentesi hau, berdin 0. Bestea da, parentesi hau, berdin 0, eta parentesi hau, berdin 0. Horein isolatu ditugu. Isa berdin bat, beste soluzio bat, hau izan bat, lehenengoa, hau bigarrena, isa berdin -1, hirugarren soluzioa, eta laugarrena, batutzeena kentzen. Horla aurkituko dituzkela soluzioak, esan dizut, hauek jarri, berdina direlako, edo nahi badezu, parentesia berdin 0 egin, eta ikusi isaren balioa zein den. Ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte, agur.